zer ez diaten galdetu? Bueno, gauza asko pentsatzen dut, baina, bueno, zuk galdetu eta nik erantzungo. Venga, bueno, hacemos dabil zure bihotza dantzan, Atletik da Mallorcaren artean. Bueno, azken finean mundu guztiak badaki eta sobra da esatea. Al final, azkenean ni atletik zalea naiz eta atletikentzat hoberena nahi dut bai orain eta bai beti. Baina egia da orain profesionalki, Mallorcan lan egiten dudala, duela urte eta piku, eta gure lana taldearen arrakasta da zelaian. Beraz, nik Mallorcaren arrakasta handiena nahi dut, ze hori gure lanean isladatuko da. Hemen badakizu zelakoa den Atletikeko afizioa, favoritotzat hartzen dute. Zuk zelan ikusten duzu finala, bi taldeak zelan iristen dian final handiontara? Bueno, bakizu azkenean finaletan ez dela erresa favoritismo hori neurtzen, baina, bueno, nik uste denok ikusten dugula Atletik pixka bat favorito. Urte osoan zehar oso ondo da, klasifikazioak horrela esaten du, eta bueno, nik uste hori errealitatea dela. Mallorcako utz eta utzekoak zuretzako gertuago ibili beharko litzateke finalean, San Mameseko lau eta utzekoa baino, Mallorcako bi taldeen arteko neurketetan. Bueno, hori gustatuko litzaiguk Mallorcan gauden hoi. Argi dago San Mamesen bueno, oso gainetik egon duzela Atletik eta ez denula inongo aukerarik eduki, baina, bueno, finala jokatu behar da eta ez da erresa izango Atletikentzat ere ez. Zeintzuk dira zure ustez Mallorcaren indarguneak final hortan? Bueno, Mallorcak argi dauka zertan jokatzen duen. Beraz, nik uste hori oso garrantzitsua dela eta baita ere badakigu Atletikek zer egiten duen. Beraz, bueno, bakoitzak baditu bere armak eta bere armekin jokatu behar du alik eta horren. Uste dut ez diatela ja demora gehiago azkena egingo izut. Aritz, imaginatuen duzu zelitzateke Gabarra berriz Bilbotik Bilboko errekan ateatzea? Askotan imaginatu izan dut eta askotan amestu izan dut, beraz, bueno, lortzen badute asko poztuko nitzakez, azkeneko urteetan final askotara iritsi izan da eta badago hor generazio jokalari batzuk merezi dutenak, beraz, bueno, asko ere poztuko nitzake. Eskerrik asko.